tal? Buenas tardes y bienvenidos a todos a los encuentros. Arratsaldeon, ongi etorri TCM Elkarraldietara berriro ere. Musikaldeko txoko honetan, zinemaldeko txoko honetan, zine ikusi beharren hitz egiten duena, lau talde ditugu Urugaiti, Frantziara eta Kosoboko Errepublikara emango dituztela, dana jasoko ditugu, txalo bero bat jota. Hello, how are you? Welcome. Ongi etorri. Welcome. It's a pleasure for us. Ongi etorri. Gozamen handia da zu hauek hemen eukitzea, bai gozamen handia da lehenengo talde hemen eukitzea filmea ingelesez. Azaro hotza du izena eta gozamen handia da, hau da Kosoboko Errepublikak egindako filma, gure zinemaldien historian heldu den lehenengo pelikula, zuek zarete aitzindariak zinema kosovarrarena. Filma zuzendari berrien atalean aurkeztuko duzue, zuzendaria aukiko duzue, barkatu ahoskeragatik Ismetzi Yarina, Kuzmin Hoxa aktorea, Falmin Espazio ekoizlea eta argazki zuzendaria eta Eustitze Kastrati, eskerrik asko denoi etorri izanagatik. Ismet, filmak girotuta dago zuen Kosoboko historiaren une berezi baten, Jugoslaviak autonomia Kosoborena bertan bera utzi zuena eta aldaketa sozial ikaragarria gertatu zen. Zergatik erabaki zenuen filma testu inguru historiko berezi horretan kokatzea? First of all, thank you for having us here. We are very privileged. Eskerrik asko hemen hartu gaitu zuelako. Privilegio handia da guretzat hemen egotea, Donostiako zinemaldian egotea. Eskerrak emate ditugu gure historia partekatu dezakegulako, ikusentzuleria handi honekin gure nazioan duela gutxi. Bueno, garai baten film asko ekoiztzi izan dira gerraren inguruan, baina artista bakar bat ere lantzen zuen gaia. Zailtasunaren aldetik nola lortu genuen 80. eta 90. amaieran bizirik ateratzea, eta ale egunkariek eure guk ere ez dugu 8 urteko aldi hoietaz hain komplikatuak izan baiziren, guk geuk ere ez dugu hitz egiten, ez baitakigu ondo nola irten ginen bizirik, baina nabarmendu nahi izan genuen eta nazioarteko ikuslei gaia ezagutzen ez duenari erakutsi ohituta gaude gerrarekin. Kosobo hitz egiten denean jendeak ezagutzen duena beti lotuta dago gerrarekin, ematen du gerran bizi garela, baina orain urte hauetan oso garrantzitsuak izan dira ditugun oroitzapenak. 8 aldi horri buruzkoa film honetan atzera egiten badut, zati batzu ditugu nire bizitzarena, nire haurtzaroarena, nola ikusten nuen, ze ikuspegi nuen horren inguruan, eta gero gonbidatu nuen gidoia nirekin idatzi zuen bat, nire asmoa zelako munduari horren berri ematea 8 urteko aldi horretaz. Jendeak espaidaki historian zegartatu zen aldi hartan Kosobon. Zu kontatzen duzun historia da gizon batek aurregin behar duela hil edo biziko erabaki bati, autonomia bertan bera gelditu zen, langile guztiak atxikitzeko akordioa sinatu behar zuten, bestela lana galduko zuten, protagonista familia kontuengatik uko egiten dio atxikipen dokumentu esinatzea, eta orduan traidoretza tratatzen dute, erabaki beharra dauka familiari fiela izatea eta etorkizunari edo bere nazioari. Irudi batzuk ikusi baino lehenago gustatuko litzaidake pertsonaiak azaltzean nola eutxe dion pertsonaiari. Eskerrik asko hemen zuen artean hartzeagatik, privilegio handia da guretzat. Garai hartan ni Kosobon bizi nintzen, umetan 12-13 urte nituen,
1981an hori dena hasi zenean, autonomia bertan bera utzi zutenean, eta bizi izan nintzen 1989 arte, gero Estatu Batuetara joan nintzen, eta bizi naiz orain. Baina gogoan daukat oso argi gainera. Garai hura etzela gogorra bizitzeko, etzela atzera bueltatzea, etzela gogorra mingarria, baina gidoian parte hartu genuen une horiek sortu alizateko. Nire ama lanetik kaleratu zuten, lantokitik irakaslea zen, eta sistema paralelo bat eratu zuten, lan egiten zuten sistemaren paraleloan. 40 marko alemaniar jasotzen zituzten, barregarria da kantitate hori, eta orduan nik historio benetako asko hartu ditu, familia askok erabaki behar horiei utzi zieten, lan egin behar bazuten, nahi bazuten, gobernuaren atzeetik joan behar zuten, eta ne pertsonaiak erabaki zuen gobernuaren atzeetik joatea, behar duelako familia mantendu, eta aita gaixorik bazuen, eta horregatik erabaki zuen egitea, eta presio handia jasotzen du toki guztietatik, gizartearena, lankidena, eta orduan erabaki behar handiak izaten ditu etengabe. Zuzenderarekin egiten saiatu nintzen, gai horretaz hitz eginda, erantzunak lortu nahi nituen, jendearen erantzuna, jendeak erantzun bat izatea filma ikusterakoan, galderak egitea beren buruari, ideia bat izatea, guk hori zen egiterakoan izan dugun asmoa. Erabaki behar latz bat dauka, denontzat identifikagarria da, non ikuslea galdetzen dio zer egingo nukenik antzeko egoera batean banengo. Zate, duna betzun ditzka. Kozuka. Qere ku e morën djallin e leqmis, edhin që refuzaj me shku ushtar. S'po vin kornat mira, Fadil. Komo kon kriz për buk. Ti, kë bark vyn në mush, di qysh. Gurekin dago hasieran esan dugun bezala, argazki zuzendaria, Kastrati abizenekoa, eta oso desberdintua dauzka bizati, kanpoaldean pasatzen diren zatia eta barnealdean. Konta diguzu zein den historia desberdina. Bai, Ismetekin asko lan egin genuen pelikula baino lehen, eta gidoia irakurri zuenean, eta pelikula grabatzen hasi baino lehen, denbora asko pasa genuen elkarrekin, eta ere biok toki berdinetik etorri ginelako izan zen, eta bere oso importantea zen pelikula kontatzea, ze aktoreak kontatu behar zuen munduan ze zati zeukan, eta azaldu behar zuen ere munduko puntu guztia, zen neguan grabatu genuen, eta erakutsi behar genuen, eta famili mundu lan hau erakutsi behar zuen, eta hasike bai, produktoreak berak ze esan nahi duen produkzioari buruz, eta Ismetek esan digu pelikula asko egin direla gerrari buruz, eta gustatuko litzake dugu produkzioa zinematografikoa nola dagoen Republikako soarrean. Ba, orain esan behar du Kosovo, ze paradisu txiki bat da, prezioak oso txikia dira, eta momentu hona da, hor grabatzeko momentu hona da. Ni animatzen du mundu osoko jende guztian grabatzeko, eta Kosovoko jendea oso lagungarria da, gauza handiak eta proiektu handiak egiteko. Kosovon gerra film asko egin diat, askota
gure autoreak beri denbora, oso denbora txikian gauza asko esan behar dituzte, eta hau da lehenengo pelikula ehuneko ehun gaundela konzentratuta arazo batean, ze Kosobon urte horietan oso 2 milioi populaziokoa zegoen albaniarrak, eta gu kontatu genuen historia hau, eta gu nola lortu genuen oso historia simplea, oso gizatiarra, eta zein da pelikula honen satirik onena, da denbora guztian kontatzen delako gauza berdina, oso gauza historia motxa kontatuko den nola egon nintzen ni lan honetan, ze esan ziaten niri aktore lan egiteko, eta preprodukzioan nik tekniko arazoak eukin dituen finantziaga arazoa, ze den nik prozesua gelditzeko esan nuen, eta nigo nintzen aste bete biratzen nola topatu nezakeen dirua, ze bagenuka 1.000.000 eta ehun geneukan dirutan, eskudirutan, eta zerbitzu berri asko etorri ziren guri laguntzera, eta hau beste irabazteko beste modu bat izan zen, ze produktua bere burua aurkitu zuen, eta nik eskertu nahi dut Bin Donostia, ze hori izan zen San Sebastianeko zinemaldiak lagundu egin zigun, hasi ke mi esker zuei historia hauek hartzeagatik, historia unibertsal hau kontatzeagatik, eta mundu guztia identifikatu dezake, ze historia oso partikularrean finkatzea da. Mi esker pelikularengatik, eskerrik asko lehenengoak izatea, eta espero dugu lehenengo eta ez azken pelikulako sobarra izatea. Thank you very much. Bueno, pues de un equipo que acabamos de conocer. Orain ezagutu berri dugun talde batena, orain oso ibilbide luzea duen egile batekin gure zinemaldian hain zuzen ere, gurekin Lucille Jadilolalilovic Evoluzion orkestu baitu 2015an irabazi zuen epaimaiaren sari berezia, 2004an irabazi zuen ere zuzendari berrian, hau berriro topatzea bat da, Luzil, gurekin ekoizlea daukagu, Eva Perlolovitzi barkatu, eta soinu ingeniaria, Beñuat Malien, soie dira, film labur bat naturarena. Eskerrik asko. Oso unkituta sentitzen naiz berriro hemen nagolako Donostian, hiri honetan gauza zoragarri asko gertatu bai zaizkit. Nahiko elkarrizketa luzea atera dezakegunez, eta film labur esan poema baten antzera definitu duzu de natura pelikule baino gehiago. Bai, film narratzailea da. Da film labur erdi improvisatua da, hori zen ere nik neukana. Improvisatzea modu horretan eta kontua da soinua eta irudiak erakustea. Zerbait kontatzea baina poema baten antzera, kontakizuna moduan baino. Film hau sortu zen artisten egoitza batean, Errumanian. Nola gertatu zen hori film hau sortzeko prozesua inguru hartan? Bai, egoitza horrek duela 5 urtetik ona nire arte ikusizko artista da, etxe bait eraiki zuen,
baserri alde baten dago, toki isolatu baten, ez errepiderik, ez sarbiderik ez dago, edateko uririk ere ez dago, toki magikoa da, gonbidatu genituen errealizadoreak hiru edo lau zuzendari urteko, eta aurre egin behar diote erronka horri, toki horrek aurkezten duena, errumanieraz egiteko improvisatu bertan leku hartan, lehenengo aldiz deskubitzen baitute. Ez dugu kontatuko segertatzen den, baina irudi batzuk ikus ditzagun bentsat hasierakoak. Bueno, ahí estaba el principio de la película, los créditos. En hasiera kreditoak moztu egin da aurren aldetik, zergatik umen begiratore zeintzu dira ume horiek, horra heldu berria direnak. Olako toki batera heltzen zarenean, herri honetara, normalean hitz egin dezakezu aur eta nerabeekin, adinekoak, parte hartzen duzunean lanean daude, ezin diezu eskatu parte hartzeko, aktoren moduan behintzat nik normalean. Umeekin egin ditut pelikulak eta gauza berezkoa da umeak errodatzea, eta kasu honetan bi aizpa horiek aurkitu nituen hor bidean, eta ikusi nuen zerbait berezia zutela, zerbait erakargarri indartzua. Hortaz, gurasoekin hitz egin genuen, baimena eskatu genien gurasoei, haiei ere, ia nahi zuten esperientzia horretan parte hartu, haiekin oso modu errazean. Baina gero, aurkitu ondoren honen gustatuko litzaidake haiekin film luze bat egitea. Gauzak sortu ala edo bazenekin zer egin nahi zenuen joan aurretik. Bai, baneukan aurrei asmo bat, esan niolako nero bori, basoan egongo gara, hitz egin nahi dut naturaz, baina aurretik ideia argi bat eduki eta lau momentu horiekin lan egin nahi izan nuen, ura, lurra, zua eta airea, eta eriotzaz ere hitz egin nahi izan nuen, eta hortaz biziaren zikloaz eta eriotzaren zikloaz neskatza horien bitartez horrela erabaki nuen lan egitea. Hasieran espainekien oso ondo aurrekin egin nahi nuen, baina neska horiek ikusita, nire burari esan nuen, bai, naturarekin bai, horrela lan egin nahi nuen. Ez dakit oso ondo, hau ingurutik hartuta dagoela, ematen du kanpotik datorren zerbait dela. Argazki horiek zarrak nondi datoz? Bai, kontua da pasean ari garela, basotik, naturatik eta bapatean, hor baditugu domina batzuk, aurpegi batzuk erakusten dituzten, ikusten dugu hilerri bat direla, oso naturarekin, oso lotua, hilobietan agertzen dira dominak, hor lurperatutako, eta na, batzuetan gazteenak dira, eta nik uste du gaztetako argazkia jartzen dutela, eta ez hil ziren garaikoak, baina zera erakusten dute erioa nola agertzen den film labur horretan, behar badan nesken gurasoak izan daitezke, ez dago argi, baina hilerria da. Naturaren soinua, giroarena oso importante da, nola lan egin zen duten soinua film horren barruan? Donc en fait les directeurs forcément ou pas forcément à l'image, j'ai eu beaucoup de travail dans le message, je pense. Asko lan egin izan dugun asketak eginda, eta ez zuzenean naturatik bereizializateko irudikatzen ari garena, zenbaitetan urjauzi bat grabatu nahi duzu, soinu hori jasotzea, hortaz soinuak nahastu ditugu berriro sortzeko irudi horiek guztiak, baina irudiek berez hitz egiten dute. Elkarrizketa gutxi dago, eta gehiena muntaketan egin dugu. Zenbat zineten? Bai, film laburra da, jakina. Operatzailea, Jortza, Txiparder,
Jordi Kiper, bera zen teknikari rumaniar bat, bera ebak proposatu zuena, bi realizatzaile gine, eta gero George berak irudiekin lan egiten zuen, beraren txatetzen oso horreza izan, ze improvizatzen genuen ez, eskuragarri egon behar zuen, bi filmetan, batetik bestera joan, bazegoen muntatzaile bat gurekin, eta hori oso ondo zegoen, irudiak ikusten zituen, baina egunero errodatzen ez zuen ezkero, gero lan egin behar izan genuen, Eva zegoen itzultzaile bat, Eva zoragarri izan zen, eta Benua ere bazegoen hor soinua sarduratzen zen, bost sei lagun izan ginen. Zuzendari asko, artista asko egoten dira, zer egin behar da egoitza horretara joateko. En fait, depuis cette année, on a deux partenariats. Aurten hasita, bi elkarte ditugu Marsella eta Dijon Israelekin, eta hoiekin sari bat ematen diegu errealizatzaile etortzeko gure egoitzara. Horretaz gain, sari jesaz aparte, hauta gaitza librea da, baten batek etorre nahi badu eta frogatu nahikoa da, e-mail bat behaltzea, gure kultur fundaziora eta ikus genezaken zei bilbide duen, pertsona bakoitzaren lanbide bilbide eta 2020an gonbidatu genezake. Es que tu recomiendas l'expérience. Ah oui oui, bien sûr, je esperientzia komenta dezakezu? Bai. Liluragarria iruditu zait, niretza lehenengo aldia da film improvisatu bat egiten nuen al labur metrai esan arrenik, hainbat urtean zain egon behar esan du finantza bidea lortzeko. Gidoia asko lantzen nuen, hemen kontrakoa zen uretara jauzi egin eta oso askatzaile iruditu zait, horrela lan egin alizateak eskatu gabe ere ondorio ez, arrakasta baldin badago oso ondo, baina bestela, baina bai, hainbat zinemaldietan aukeratu dute, sorte handia esan dut, hortaz anima zaitezte, oso interesgarria da. Beste proiektu bat daukazu esku artean orain lantzen ari zarena. Si, gustatuko litzaidake film luze bat egitea bi neska hoiekin toki horretan, eta bestalde badut proiektu bat espero dudana datorren urtean errodatzea ingelesez, berriro ere bitxi samarra, eleberri baten moldaketa izango da, Van Catlin, ingelesezko filma litzateke, baina Europa erdialdean errodatua, Kafkaren modukoa. Espero dezagun berriro Donostiara etortzea, zailen baten aurkestera, eskerrik asko hiruroi film hori egin duzuelako, poema txiki hori zoragarria delako, eskerrik asko. Bueno, pues nuestra tercera película de hoy es gure hirugarren filma frantsesa da, hau ere Sofia Antipolis du izena, eta hemen badaukagu hartu mikroa Virgil Bernier zuzendaria eta ekoizlea Jean-Christophe Raymond, askotan etorri izan da gure elkarraldietara, egunon berriro. Sofia Antipolis izenburua irakurri nuenean pentsatu nuen izango zela Frantzia klasikoa, gero ikusi nuen filma, toki berezi baten gertatzen dela, pentsatu nuen behar bada ez da existitzen, edo bai, ikusi nuen gero, bai, ez existitzen dela, filma ikusten dela, baina gustatuko litzaidake ikustea, zer den Sofia Antipolis eta zergatik erabakitzen nuen, hori guztia girotzea hainbat episodio direlako inguru bitzi horretan. Bien, comme vous l'avez très bien dit, esan duzun moduan zenbaitetan badira esperientzia batzuk bizitzan, surrealistak iruditzen zaizki honak, eta irudipena dugu fikzio bat ikustenetik galera, ez dela posible, baina bai, egia da, eta nik uste egunero ditugula antzeko zirrarak txikitan, ikusi nuen bazegoela Sofia Antipolis izeneko hiri bat, eta nire irudiminean pentsatu nuen marrazki bizidunetakoa izan zitezkela edo zientzia fiziozkoa, zerbait magikoa irudikatu nuen, eta duela gutxi nagusitan zinea egiten hasi nintzenean, itzuli nintzen toki hartaz pentsatu nuen, bizitatzera joan nintzen, eta ikusi nuen asko zere utxalagoa zela nik irudikatu, baino ez zen ez Greziako hiri bat, ez etorkizunekoa, hiri bat da,
Silicon Valleyren antzera eraikia, non ikerketa laboratorioa dauden, eta jende asko lan egiten duena hirugarren sektorean, gauza utxala, besterik gabe. Baina zera pentsatuen izena oso ederra da, gorde dezagun, erabil dezagun fantasia, eta saiatu nintzen film bat han errodatzen. Esan dezagun, pertsonaia bakarzaleak, eginda hiru zati ditu, hiru kapitulo, hiru episodio, gero ikusten da elkartuta daudela, ez bakarrik leku berean, baizik eta beste gai nabardura batzuen. Gati, zergatik erabaki zenuen holako film zatitutako bat, azibidez? Irudipena daukat, ikusle moduan niri gustatzen zaidala harritzea eta gauzak ez izetea oso errutinarioak, oso esperatuak, batzutan film klasiko eta linealak oso onak izan da, batzutan iruditzen zait haietan falta dela misterioa eta ustekabekotasun hori, eta nik gogoa daukat niri gustatzen zaizki filmak nik ere ematea ikusleri gauzatzuk ez dira saltzen, utxuneak egoten dira lotura batzuk, beti begi bistakoak ez dienak hasibidez, eta gero handik gutxira ulertuz joaten gara ze lotura mota dira, eta gainera ikuspegi poetiko batetik eta ikusi nola sortzen diren elkarrizketak. Ikus dezagun lehenengo zatia, zati bat behintzat. Oui, mais aujourd'hui j'ai 18 ans, j'ai la majorité, donc voilà, techniquement je fais ce que je veux. Oui, mais moi déontologiquement, je fais pas ce que vous voulez, c'est pas... Bah écoutez, j'irai voir quelqu'un d'autre. Ça, encore une fois. Je pense qu'on peut déjà essayer des bonnets, et voilà. Ouais. On va essayer et ensuite, on verra. On va essayer les bonnets. Voilà. Ok. Ok. Et puis ensuite, vous allez bien réfléchir à tout ça. Et on se revoit dans deux mois. Pour la millième fois, mais oui. Ok. Ok. Ok, ça marche. Ouais. Ça, c'est un peu... Hor ikusi dugu lehenengo zatia, hor zirugia plastikoa hitz egiten duena, gero sekta bati buruz hitz egiten du, erantzun espirituala dituena gauza guztietarako, eta hirugarren zatiak hitz egiten du talde parapolizial batetaz, justizia bere esku aplikatu nahi duena. Gauza jakingarri badago, atzo komentatu zenuena, filma ikusi ondoren elkarrizketan, zu alegindu zinela, atal loietako bakoitzean esperientzia izatea, mediku baten egon zinen erdi eskutuan, sekta batekin, iaia sekta barruan egon zinen, ez dakite asmatua dan, eta gero esperientziak izan zenituen talde parapolizial batekin, nola izan zen dokumentatzeko modu pertsonal hori? J'ai l'impression que j'avais une première idée qui était un... Nere irudipena da, banola gidoi bat, elkarrizketak eta pertsonaia zehatzak, eta banekin ze kontatu nuen, baina gero, nik neu alegindu nintzen mentura zale edo kasetari baten antzera jo nahi izan nuen inguru horiek ezautzera, sektari dagokionez, ezin zaiola sekta esan, duela 20 urte. Orain talde esoteriko deritzote, ez direlako hain arriskutsuak eta manipulatzailea. Pertsonak dira saiatzen direnak batzuen bakardadea biltzen, euren paperak banatzen dituzte, baina nik seriotan hartu nahi izan dituen bileretara joan nintzen, beraiek iragartzen dituzten bileretara, ikusi nuen Jehovaren lekukoen eliza batera joan nintzen, eta gero zientziologia elizara joan nintzen, planta egiten nuela, esnekiela, erantzuna bilatzen ari nintzela, denbora bat eman nuen haiekin eta pertsona horiek ez dira zitalak, bitxiak dira, zoroza amarrak horietako batzuk, ameslaria dira haietako asko. Eta filman erakutsena izan duena da, ulertzen dudala, galdu zamar sentitzen den pertsona gure gara honetan dena hain nahaztia denez, ondo ulertzen dut pertsona batzuek jotzea horien gana, bitxiak badira ere. Bai, pasadizo bat, bai, egia da, eta da,
zientziologia elizakoa da, guru bat da, onartu zuena paper hori jokatzean, miri bitxia iruditu zitzaidan, nik uste dut etxuela oso ondo ulertzen ni kritikoa edo positiboa nintzen, ez kritikoa, ez aldekoa, ez kontrakoa, nik erakutsi besterik ez dut nahi egiten duzuna, eta ber sortu genuen zientziologia saio bat, eta eskatu nion gauza batzuk egiteko, edo gauza batzuk berregiteko, ni hipnotizatu ninduen esaterako. Zaila da olako filmak koiztea, ez dituztelako ohiko ereduak betetzen, ba, zailtasuna ekoizteko orduan da gidoia, ez dela gidoi narratiboa, hiru zati ditu, eta antzesleak ere ez dira profesionalak, hortaz ez da gauza erreza. Baina hemen egiten dudan azkenengo filma da, eta oso begiratu berezia dauka, Virgilek badu bere tokia eginda zinemagintza Frantziakon, eta horri esker lortu dugu finantza bidea eta lan egin alesan dugu, ez da erreza, baina zorionez dirua batu izan dugu. Nola izan da lan egitea profesionalak ez den aktorekin, eta 16 milimetrotan errodatu duzu, zergatik? Zergatik aukera kimiko zahar hori, bai, esan duzul moduan hori iruditu zitzaidan politena, zerbait magikoa daukala, ematen du erdiaroan alkimistek egiten zutena material pobreak hartzen zuten eta urre bihurtzen zuten, nik gauza bera egin nahi nuen, eraldaketa hori grabatu, oso elementu utzala grabatu eta nobleago gorago jarri, erdi jainko bihurtzeko Pasolinik esaterako behartzua grabatzen zituenean suburbiotan eta zaindu bihurtzen zituen, eta bai hori egin nahi izan du Pasolinik egiten zuena, ez dira aktore profesionalak eta gustatzen zain naturalak berez jokatzen dutela eta gustatzen zait egiten duten moduan, gustatzen zait grabatzea. Oso iradokorra da, iradokitzailea, baina nizatik eta inguru horretan Sofia Antipolisen geldituko naiz, toki berezi hori ikustera, eskerrik asko eta laster arte. Bueno, pues de alguna forma, Federico. Nola edola, zemuz, Federico. De alguna forma, está siendo... Hau izaten ari da, elkarraldia, baino, berre elkarketa, eta gaur Belmonte filmarekin amaitzeko, atzo Zabaltegin aurkeztu zenuena, hemen aspaldiko, bueno, aspaldiko lagun bat ez zaharra, Federico Beiro, Montevideotik dator, elkar erraldi hauetan egon zen, labida hotel, 2010 urtean, eta uste dut, sail ofizialean elapostatare aurkeztu zuela, orain Belmonte dakarkigu, bere lagun batekin egin du, Gonzalo Delgado, Gonzalo pintorea da, uste dut zure filmen bateko artean lan egin duela, eta uste dut bera egon espalitz etzen duela filma egin. Zergatik zen hain garrantzitsua, zergatik zen ia ezinbesteko. Lehenik eta behin bera delako bere obra, bere kuadroak, inspirazio iturri direlako, nik duela 20 bat urte arrezkero ezagutzen baitut bere lana, bere kuadroak, zelako erraietatik ateratzen den eta bere pertsonaiek zer akusten duten, kolorez eta bizitzaz beteta bai daude, badago ere bere espresabide horretan tormentu moduko bat, nondik abiatzen naizen, inspirazio hartzen du Belmonteren pertsonaia, zer ikusia baitauka Gontzalorekin, eta aldi berean ze pertsona mota den, erretratu bat, oso pertsonaia berezia, uste nuena etzela beharrezkoa aktore batekin lan egitea hor neukalako. Eta oso pertsona horbila zen, antzestu nahi zuena, eta nik ezagutzen duan talentu handienetako bat ezagutzen dituan pertsonen artean. Ez dakit besteren batekin egingo ote nuen, ez nekielako beste maitza mota bat, beste gisa modu bat, beste arima, beste pertsonaia batekin interesatuko gote zitzaidan, edo hau bezain borobil irtengo zen,
Gonzaloren kasuan berak berbera jokatzen baitu. Hiru zirrara dut kontatu nahi izan duzula historio bat kontatu baino zenolako 42ko urteko pertsonatek zenolako egoera emozionala duen uste dut konflikto hori aztertu nahi duela kontatu baino bai galdera asko egiten ditu. Film honek ez dauka olako giltze edo oinarri ohikoa narrazio aldetik ohituta gaudenen alde, baina uste dut emozion aldetik oso narratiboa dela, aurkitu behar da leku bat errezena ez dena eta empatizatu beharra dago pertsonaiarekin eta berarekin dituen keinoak, bere gauza txiki horiek bere munduan sartu alizateko eta bai. Gehiago da alde horretatik eta horrek eskatzen ninduen saiatzea ahalik eta gehien sakontzen harengandik hurbil egotea eta jakitea ze gertatzen ari zitzaion oso misteriotsu bazen ere eta nekez argitzekoa bazen ikurentzat eta niretzat ere bai, baina nik uste dut film honek galderak egiten dituela. Galdetu egiten du Gonzalo Delgado, pintorea Belmonte jokatzen duena, nik ez dakit zuzendaren alteregoa edo margolariaren alteregoa ote den. Erabaki behar baten dago, emazte hoiak, seme bat izango du eta ber beldur da alaba bat asko maite duena galduko ote duen, ikus dezago Fernando Delgado nola jokatzen duen Belmonte. Pero no está terminado, me parece, ¿no? La gente que viene al museo, gente mayor, familia. Ya no tenés 20 años, Belmonte, ¿no? Y no, no tengo 20 años, ¿no? Pa, ¿por qué siempre dibujas hombres desnudos? Mamá, Celeste va a tener un hermano. ¿Cómo que va a tener un hermano? Mamá, es de Jean. Te van a llamar de la imprenta por unos bocetos para el catálogo. Viejo. Javi. Marcelo. En la cámara. ¿Me lo depositas en tu cuenta? ¿Pero vendiste el auto? Bueno, una película realista, pero que también tiene algunos... Film realista, baina humoresko ukitu sotila ditu oso barregarri iruditzen zait, gurasoak ilea paintzaileak izatea, eta hor azeri larruekin ari diren. Bai, eta zerikusia du eure larruak lantzearena zerikusia duka pertsonaiaren jatorriarekin. Gauza basatia, gaur egun daukagun ikuspegitik larruena gutxi gora bera gero eta gutxiago erabiltzen dira, ez direlako, ez daudelako ondo ikusiak da modu bat behar bada ikustea gozat berez oso indartsua dana estetikoki eta ederra jakina eta aldi berean nola edo ala ederra da larrua baina animalia hildako batena da eta egoera hori kontraesan hori nahi nuen arakatu lehen esan ditugun terminoen aldetik eta bestalde batetik Gonzalo, bueno, protagonista Belmonte pintatzen duela giza irudia, bilustu egiten da, larrutu egiten ditu pertsonaiak, entzen dizki azalak eta geruzak ere, eta haren azala ere oso bertan dago, oso presentea. Eruditzen zitzaidan zela dimentsio basa samarra toki horrena, eta euren gurasoak, finduagoak lan egitea peleteria batean gaur egun hemen bezala edo munduko beste edo zein txokotan zalantzan jarrita daude edo maldan bera doazenak eta neska non arkitu zuen neska zoragarri neskatza zoragarri hori oso aktore ona da eta pantaila betetzen du ba hori olako filma egiten hasten zarenean zoriak sortzen duena botatzen duzu zarea jakina zer jan nahi duen, eta ateratzen duenetik aukeratuz doa, eta kastin bat neurri baten hori da, eta neskatza hori, neska hori etorri zen kastinena, eta bere ala jakinuen hori zela behar nuen pertsonaia, azkarra izan behar zuen, eta estena batxue aurre egin behar zion, zien emozio handiko estenei,
oso aita berezi izan behar baitzuen, ez diona eskutatzen ospinduta dagoela, behar genuen garrastazun hori, behar genuen neska azkar bat eta fresku eta bizia dariona. Eta hortaz oso ondo, eta berriro Montevideo dugu estenatokia, Solís Antzokia Museo Nazionala toki emblematikoak. Film horiek ez dute presupuesto handirik, baina bai Montevideo hori egiten diote hemen aldi. Eginda daude, han leku batzuk filmatu nahi nituen, bereziki leio bat, museo batekoa, hori nire museo areto kutsunena da munduan, eta inspirazio moduan beste momentu batzuk filmarenak, baina gauzatzuk eraikita daude toki berezietarako nire irian. Eta Belmonte izenburua, hemen zezentzaile mitiko bat izan zen, eta filman gainera tauromakia ez, baina eszena baten zezenekin erlazionatuta, nik ez dakit zezen zalea otezaren edo zergatik izenburu hori. Juan Belmonte, bai, zezentzailea gati, torero gati, nik nuen ezagutu, Chávez Nogalesen liburua ezagutu nuen arte, Belmonteren biografia bat, torero ospetsorrena eta nahi nuen pertsonaiaren izena, filmean agertzen zena film, indartsua, izen indartsua, gainea banekien hor zezen baten eskultura zuen leku batean errodatu behar nuela, eta horrek lotura egingo zuela pertsonaia bere buru erakusten duena. Bizitza jokatzen baitu zezentzaileak, ezin dio itxuri horri, horretarako eginda dago propio, eta pertsonaia ere oso agerian dago, bere burua zabaltzen du, eta beti dago arrisku egoera batean. Iruitzen zitzaidan bazala antzekotasun interesgarri bat, neurri baten keinu bat dago, hor ematen du estokada bat egiten ari dela, gehiago ematen du esgrimista edo espadatzen bazala pintorea baino zure kurrikuluma zinemaldean, baina ez dut esan Zabaltegiko epaimailan egon zinen duela urte batzuk, eta orain zu lehiatzen zara, zu bakizu zein den sekretua saria lortzeko, epaimaikide esan izana, ez, bizitzako loteria da. Nire kasuan badaki filmak egitea oso zaila dela, saria da norberan nahi duen egin alizatea garai honetan, hori da egon daiteken saririk onena, er naiz etorri lehiatzea pentsata, beste lanak, beste batzuen lanak ikustea eta nire lana ikusgai jartzea, zinemaldi hau niretzare bada eta maite dalako, ez du ematen behar duzunik saririk, ze beste film bat amaitzen ari zara bai, filma horrela hitz egin zuen trukezalea, Uruguaiko egile batena, 1930 urtearen amaieran edo inguru horretan idatzitakoa, eta islatzen du trukean diardu Uruguain, herri txiki bada, Argentina eta Brasilen arteko herri baten, bi potentzia handia dira, eta pertsonaia horrek baliatzen ditu aukera batzuk, eta apurka bihurtuz doa pertsona berezia. Federico, bakizu dela zuretzea, eta espero ezagun zure hurrengo filma ona ere etortzea. Eskerrik asko denei, gurekin egon zaretelako, filmetako lantaldei, ikuslei, eta telebistaz ikusten gaituzten, bihar azkenengo elkarraldia klubean.